Opa, egunon, nire izena Jon Ander da, hogeita sortzi urte ditut, Euskal Herritik nago, nator, eta, bueno, nire herria Getxo deitzen da, Bizkaiko kostaldean. New Yorkera etorri nintzen orain dela, ba, bi urte, hasieran oso oso zaila da, eta, bueno, nire lengua hilabetea oso oso zaila izan zen, ez nuen inor ere ez, ezagutzen kontinente osoan, ez estatu batuetan, Amerika osoan. Eta bueno, poliki poliki eta estilo estilo pues aurrera egoten zara, kultura diferenteak eta ezberdinak ezagutzen dozuz, jendea eta giroa ezagutzen dozu, gero ingelesa ere hobetu egin nuen eta bueno, hilabete batzuen ostean berriro pues bajoi batzuk esaten edukitzen duzuz. Zure lagunak joaten direz, beste batzuk etortzen direz, baina, bueno, ez da, ez berdina da, ez daukazu zure familia eta ez daukazu zure betiko lagunek. Nosbaita etortzen dire, baina, bueno, ez dire hemen beti danik egoten, eta, bueno, oso zaila da. Hori lehenengo urtea izan zen, bigarrena asko hobetu igo daroa. Bi gauzagatik. Lehenengoa, Euskaldun asko ezagutu nituen. Lehenengo urtetan bakarrik bat ezagutu nuen. Atletikeko partiduetan. Baina, bueno, urte honetan asko hobeto izan da. Euskal Herriko, Euskal Etxeko mendeurrena izan da. Eta, bueno, pues, Iker, Maria eta guzti horrek ezagutu nituen. Eta Euskal giroa askoz errezagoa da, ez da oso akostumbrauta zauz Euskal Herrira eta bueno, you miss it en ingelesen dena, ez da. Bueno, gero esan nahi dut aktibitate asko egin direla urte honetan, esan dut zudanez mendeurren agatik, korrika egin genduen, Central Parketik, oso interesante izan zen. Gero, lehendakaria eta jende famatu asko etorren ziren galara, mendeurreko galara, Manhattanen izan zen, oso oso elegante joan ginen, Euskadiko pintxoak eta musika, eta bueno, giro ederra eta polita egon zen. Orain ez esango txuet, zein da Euskal Herriko jendea ona etorri zen historia. Nik dakidanez, 1940an edo, etorri ziren Euskal Herritik jende asko, asko, asko. Guztiek ziren nekazariak eta abeltzaintzan lan egiten zuten. Ez zuten ingelesez baperez ulertzen. Asi que, New Yorkera etorri zirenek, pues, oso hor lan egin behar izan zuten. Ez egilako ingelesez hitz egiten, gero Lower East Sidean etorri geratu ziren, baina gehienek zuen ziren beste kostaldera, Kaliforniara eta Idahora, Boise-in, kapitalara eta Bakersfield-en Kaliforniara bai. Esan duzu, desde txuen muy bezala, pues, gehienak abeltxantxan egon ziren. Gero, esan nahi dut txuetuz, ba, nik orain dela hiru lau hilabete neska lagun bat dauka dela, Amanda dauka izena, eta, bueno, badirudi oso, oso ondo daroagola, eta ez dakizu, agian urte baten amaitzen da, baina, bueno, nik oso oso pozik nago, hiru ia lau urte egon nintzen neska lagun barik, eta orain, bueno, ba, oso oso pozik nago. Berak amerikarra da, eta, bueno, hori arazo bat izan daiteke, baina ez da hainbesterako zeren eta berak Madrilen bizi izan zen, lau urte. Asi que bere gaztelera oso oso ona da, nirea baina hobeago agian. Eta, bueno, ontxe oso ondo darabilu, daragaguz, eta
Uste dut, hementxe egongo nazela hiru lau urte gehiago. Eta nire objektiboa beti danik Bilbora bueltatzea izan da. Nire familia eta nire giroa nire txat ezin izango dut hementxe bizi betirako, porque ez da nire giroa. Oso gustora nago, baina ez da. Eta ia suerte daukadan, eta bueno, Amanda Euskal Herrira eroten dudan. Hasieran, bueno, opor batzuk bezala, bi azte eta bueno, maite mindu behingo da Euskal Herrira, así que uste dut han geratuko garela agian beste hiru lau urte, nor daki. Eta bueno, hori da, hau da euskera, hau da gure ez dakit zela izan Europako zaharrena da. Europako idiomarik zaharrena oraintxe bertan eta bueno, hor gaude. Eta gero eta jende gehiago dauki eta oso oso pozik nago horregatik. Así que bueno, hau da gure idioma. Eskerrik asko, agur.